Bide handiak zailtasun izpirik ez du, baina ez da hautatu behar. Amodio eta gorotatik aska zaitez. Orduan, agertuko baitzazu bidea, bere argitasun betean. Lusaz, berant oheratu naiz. Azpiturak atestatu, Marcel gaixo hura ez bezala. Ara, ene gaurko ipuina, literatura tradizio finko, oretsu eta unibertsalean kokatzen dudala, perpausoil baten bidez. Beraz, lusaz berant oheratu naiz diot. Ez azolakeria zainbatetan, bilkuraz bilkura gauak pasaturik. Batez ere, ezezko jardezpenen ahoskatzen ez dakidalako. Ene inguruan zenbait izugarria bilak dira. Bai erantzun dezakete ozenki eta ez egin. Gutxiagotan orde alderantziz, naiz eta gure artean falsuan hitz baden, txoria eo eta eskua gordeka ari dena. Ez dut neoiz trebezia hori ukan, beti hainbat gogoz kontra, zorri zaku intxurako elkarte eta ekintzetan leporaino sartu naizelako. Urak daro hartzan aritz, erraldoietarik haizeak hautzi eta erori abartzoen antzera. Ez dezake argatik, erran gaueko bilaldi lezaldi horiek osoa ez zirenik. Tensio handiko unea bizitzen genituen, eta ardura aparkaleko abandonatu. Anonimo eta zurpai gargituetan trukatu itzaulen gure espiritua garbitzen zituzten. Itxasaldetik, mahatxut zeto zen eurien gisa. Funtsean, batzarretara heltzeko, ilunpe haietan, usu euri zaparradak, pairatzen genituen bide etengabearen araindian. Loa kausi ezinez, geure buruari maiz eskatzen genion. Nola iraun horrela? Suizidio iragarria, planifikatua, homeopatikoa eta patetikoa zen.